Bolon, bolon bat, bolon, bolon bi, isilik nagoni. Bolon, bolon bat, bolon, bolon bi, isilik nagoni. Ipuina astera doa. Zerua lapurtu dute, Biritz-Porrotx eta Mari Mototxena. Biritz-Porrotx eta Mari Mototx zerura begira daude. Zerbait ikusten alduzute, galdetu du Biritxek. Belztasun handi bat, erantzun du Mari Mototxek. Zerua lapurtu digute, eta izarrak esan dute biak. Baina, nork lapurtu digu zerua? Nor da izarren lapurra, galdetu du Porrotxek. Argi kutsaduragatik da, Porrotx, esan dio Biritxek. Nik ez dut argi ikusten, erantzun dio Porrotxek. Zerua ondare naturala da, eta ez dugu zaintzen jakin. Eta orain, ezin izarrik ikusi. Beraz, gu izan gara gizakiok geure buruari zerua lapurtu dioguna? Horixe da. Argi gehiagik itsutu egin gaitu. Baina, zu ez alzaitu iluntasunak beldurtzen, galdetu dio Biritxek. Nork esan du hori? Erantzun dio Porrotxek. Iluntasun hutsa ez da existitzen. Argitasun falta baino. Aizue, eta argi kutsadurarengatik ez ditugu izarrak berriro ikusiko? Izarrak beti egiten dute distira. Lurra gure etxea da, eta etxeko leihoak garbitu behar ditugu izarrak berriro ikusteko, esan du Biritxek. Orduan, prismatikoak hartu, eta argi kutsadura gutxien dagoen leku baten bila hasi dira hiruak. Ondo begiratu eta itsasargi bat aurkitu dute. Itsasargien farosaina dago, eta eskuan izar erloju batu. Aizu, zer da hori? Galdetu dio Marimok. Eta zer egiten duzuzuk hemen? Itsasargia zaintzen nabil, erantzun dio farosainak. Eta bigen bitartean izarrak ikustea maite dut. Itsasargiak marinelei navigazioa laguntzeko erabiltzen dira. Gauean nora joan behar duten jakiteko. Ondo begiratzen jakitea da kontua. Esan dio. Begira. Hor, Saturnoren eraztuna. Eta harago, ilarriaren kraterra. Eta beste hori, Jupiterren satelite handiena. Eta horko horiek, Pleiadeak dira. Pleia zer? Galdetu du Porrotxek. Izarren haurtzaindegiak dira Pleiadeak. Euskal Herriko txoko askotan bakizute nola ditzen zaien? Oiloloka eta bere txitak. Eta badakizue zer den esnebidea? Eta zulo beltza? Porrotxek, Mari Mototxek eta Biritxek ez dakite. Tera, hori hurrengo baterako utziko dugu, esan dio farosainak. Orain adi-adi,
izar euria ari du eta. Aizue, eta lurrean ba aldago izarrik. Galdetu du Marimototxek. Ipurtargiak dira lurreko argiak. Baina horiek ere geroz eta gutxiago ikusten dira, esan du Porrotxek. Begira, ipurtargiek ugaltzeko egiten dute argia. Emek ez dute egan egiten, eta harrak aurki ditzaten argia pizten dute. Baina inguruan argi gehiegi dugunez, ez dira ikusten eta desagertzen ari dira, azaldu die Pritxek. Gaur egun, eusku aurrean edo poltsikoan sartu nahi dugu guztia. Mugikorrean aurkitu nahi dugu lehen zeruan aurkitzen genuena. Egia da, zeruari begiratu beharrean mugikorrari begira gaude. Esan dute hiru sudorgorriak. Eta zer galdu dugu? Urdin infinitua, esan du Pritxek. Zeruaren mapa erantzun du Marimototxek. Eta Porrotxek urrunera begiratzea barrura begiratzeko. Eta argi kutsadura gutxitzeko zerbait egin genezake? Galdetu dute hiruek. Adibidez, herri guztietako farolei txapela bat jarrita, erantzun die foruzainak. Eta horrekin lortuko dugu zerua garbitzea. Goazen probatzera, kaleko argi guzti txapela jarriko diogu. Eta hemen dabiltzatenei. Argi txapela jartzen argia itzaltzeko. Begira, horrela hobeto ikusiko dugu unibertsoa, esan du Pritxek. Eta unibertsoak ere hobeto ikusiko gaitugu, esan du Porrotxek. Eta ala bazan eta ez bazan, zer dadila kala bazan, eta atera dadila unibertsoko plazan.